beste, eskanaka ordu honetan gure telefono eski ez balila eta ordutu ofizialak egiz balila goaz. ¿Qué pareja más guapa? Nos falta uno de Churi. Somos la prosperidad. Bueno, pues beretzat plater berezi bada, porque guk itzazun askotan janketu digu, eta orduan lehenengo aldia da, egondu naizela jurado bezala, gustatu zait, oso platera ona baziren, bakarra baiteren normalki aula, baina oso ondo, iruditzen hau oso platera bereziak eta ondo prestatua zirela. Produktua ona, produktua ona, eta gero, presakuntza ere. Bai, nik uste dut gainera plater klasiko badela, oso ona, ez da asko ematen egile zen jatetxetan, baina nik uste dut oso platera berezia eta ona dela. Giro polita, horera, sukaldari polita, dena polita. Zer gora pasatu duzue? Goizeko 9:00 Hasi gera goizeko 9:00 etorri gera, eta, bueno, eman arte. Bai, 3 ordu dutxe gara. bai, hori da. Horri bile gera, gainera, bueno, lehenengo aldiz etortzen garela Ormabiko festapunta, Hondarribiko festapunta eren izenean, eta lehenengo eta bigarren saria eramatea, hore bat da guretzat, klubarentzat eta pilotari guztientzat eta guraso guztientzat. Bai, egia esan, urtetik urtera badijoa eta gaur gainera eukidegu haize, bolarak, euria horre onduela eta zoragarri izan du da primerakoa. Eta nik uste nivel handiko lehiaketa izan duela, txapelketa, mila esker partaide guztiei, kriston lan indute, zoragarri. Eta, bueno, saiatuko gara ikusten dugun bestela aurrera egiten.